gaurkoan kontabilitateari buruz hitz egingo dugu. Badakizue, diruaren mugimenduen antolakuntzari buruz. Ea ba. Kontabilitatea azken finean hizkuntza bat da. Beste edo zein hizkuntza bezalakoa. Gizakiok asmatu duguna, enpresaren munduan gabiltzanok elkarru lertzeko fizikariek edo geologoek edo zergatik ez literatoek euren lanak aurkesterakoan hizkuntza edo lenguaia bereziez baliatzen diren bezala, kontulariek hizkuntza propioa erabiltzen dute euren lanaren berri emateko. Hizkuntza horri kontabilitatea deritzo. Kontabilitateak enpresaren errealitate ekonomiko eta finantzarioa hizkuntza kontablera aldatzen du bere xede orokorra, enpresaren balioa eta zehatz batean kudeatze lanak direla eta balio horrek jasan duen aldaketaren berri zehatz mehatz ematea da. Enpresaren egoera ekonomiko eta finantzarioa zehazteko metodorik zabalduena, zutabe bikoitzaren metodoa da. Metodo honen funtsa, errealitatearen eginkizun bakoitza bi ikuspuntutik zehaztean datzak finantzazioaren edo baliabideen nondikoaren ikuspuntutik eta inbertzioaren edo baliabideen norakoaren ikuspuntutik. Kontabilitateren xedea enpresaren ondarea neurtzea da. Hasi gara beraz, hizkuntza kontablearekin. Zer da enpresaren ondarea?